Entzun ditugu norrean egindako aurkezpenak, baina Usurbilgo egunerokotasunean modu batean edo bestean arituak dira eta ziur nago zuek ere ederki ezagutzen dituzuela. Zerrenda honek badu gaur egungo gobernu taldearen jarraikortasuna, baditu gaztetasuna eta urteek ematen duten esperientzia, aintzat hartzen du Usurbilen dugun jatorri aniztasuna eta batez ere badute gogoa eta badute indarra. Behon dituela. Pegaren bat bilatu beharko bagenie, esango genuke gaur inor ez dela etorri harman izan zita. Eta lantalde hon bat osatzea garrantzitsua bada, guretzako bada ezinbesteko beste osagai bat, herri programa. Azken urteetako lan ildo ezberdinetan oinarrituta eta modu parte hartzaile batean osatu duguna beste behin ere. 21. mendeak aurrez aurre jarri dizkigun erronkei erantzuna eman asmoz egin dugu. Une historiko garrantzitsua bizitzen ari gara eta krisi energetikoari, migrazioen areagotzeari, populazioaren zahartzeari, gizarte dualizazioari, globalizazio digitalari, zein landa eremuen despopulazioari erantzuteko prestatu behar gara. Tokian eta tokikotik landu nahi ditugu erantzun horiek, komunitatea sortuz eta ehunduz. 80 proposamen biltzen ditu gure herri programak. Eta Usurbil duinagoa, kohesionatuagoa eta bizigarriagoa eraikitzen jarraitzeko bidea marraztu dugu. Maite dugun Usurbil elkarrekin eraikitzeko proposamena da gurea. 6 ardatzetan oinarrituta. Usurbil justuagoa, berdintzaileagoa eta bateratuagoa izateko politikak indartzera goaz. Haustura sozialik gabeko herria hortzimugan. Herri jasangarriagoa eta bizigarriagoa izan nahi dugu, ingurumenarekin harmonian biziko dena. Erronka ekosoziala gure agendaren lehen lerroan dugu. Kultura, euskara eta herri identitatea tokiko ekonomiaren motor gisa ulertzen ditugu. 650 Usurbil bizi herri proiektuaren bidez, turismo eredu berritzailea oinarri hartuta. Elkar zaintzen duen herria izateko egitasmo kualitatibo eta intzindariak martxan jartzera goaz. Gobernantza demokratikoan sakondu nahi dugu. Egin nahi ditugun gauzak bezain garrantzitsua delako nola egiten ditugu. Eta nola ez, Euskal Herrigintza sustatzen jarraituko dugu, inoiz, ez digulako ebatxiko Euskal Herri independente, bizi, euskaldun eta berdintzale batean bizitzeko nahi. Proposatzen ditugun 80 neurri hauen artean, 6 azpimarratu nahi genituzke. Horietako batek Usurbil abangoardian jarri du eta erakunde ezberdinak urratzen ari garen bidearekiko interesa azaldu dute. Zaintza publiko komunitarioaz ari nahi zain zuzen ere. Egitasmo honen nondik norakoak azaltzeko, nor hobeto gure alkate gai den Agurtzane bera baina. Agurtzane zure dik. Herrigunean jarriko dituen bestelako zaintza eredu bat, eta horren jirabiran eraiki beharreko zaintza ekosistema komunitario bat eraikitzeko. Helburua argia da, elkar zaintzen duen herria izatea, eta zahartzaro duina bermatzea Usurbildarrei euren herrian bertan. Badugu horretarako plana, eta plan horren barruan egitasmo batzuk martxan jarri nahi ditugu honako hauek esate baterako. Pertsona bat, zaintza plan bat. Zaintza eredu berriak pertsona bakoitzaren lehentasunak, nahiak eta erabakiak aintzat hartuko ditu bere bizi proiektuan hausturarik ez eragiteko. Eta horretarako egituratu nahi dugun zaintza ekosistemak eskaintzen dituen aukera guztiak baliatuz, pertsona bakoitzarentzat egokitutako ibilbide pertsonalizatuak eta osoak marraztea da xedean. Hala, pertsona bat, zaintza plan bat. Zaintza komunitarioa egituratu nahi dugu. Izan ere, zaintza behar duen pertsona bere herrian bizitzen jarraitzeko, bere komunitatean bizitzen jarraitzeko ezinbestekoa delako bere ohiko bizi ohiturekin jarraitu ahal izatea. Eta horretan laguntzea
komunitateak herritarrek badute zeregina. Horregatik askotariko zaintza sareak egituratu nahi ditugu, esate baterako auzoetan voluntarioz osatutako auzo zaintza proiektuen bidez. Nola ez, zaintzaile gaituztenak ere zaintzea bada erronka, eta horregatik gure premisa argia da. Denok dugun zainduak izateko eskubidea, ez ordea beste pertsona batzuen eskubideen kaltetan. Eta horretarako ezinbestekoa da zaintza langileen, zaintzaileen duintasuna bermatzea. Eta hortan arreta berezia jarri dugu, lehentasuna jarri dugu gure etxeetan, lanean ari diren pertsonengan asko eta asko pertsona migratzaileak. Eta nola ez ekipamenduak, etxean ezin badugu zaintzen jarraitu, etxean bezalako ekipamenduak sortzea ezinbestekoa delako. Eta horretan, sortzea dugu usurruien gisa honetako 3 ekipamendu martxan jata da. Egungo erresidentzia eredu aldatzera datorrena, oso eredu berritzailean eta aitzindaria. Bestetik auzune horretan bertan, bizi osorako 6 etxebizitzarekiko dira. Kasu honetan etxebizitza hauen ezaugarria da bizikidetza unitatea joango dela horretara bizitza bai zaintzeko etxebizitza komunitarioa, nun udazkenean zabalduko dituen bereateak. Mila esker. Klimatikoa eta transizio energetikoaren bidean urratsak emateko garatuko ditugun proiektuen berri Iratzek emango ditu. Herri hiri antolamendurako plan orokorra osatzeko herri prozesuaren barruan, Zubietan zer goiburuko parte hartze prozesu zabala burutu zuen. Zubietaren etorkizuna zaritzerakoan argi egizi zuten mugikortasun aktiboa sustatzen duen herria eraiki nahi dutela. Eta bizikleta eta oinezkoen mugikortasuna oinarri dituen ereduaren aldeko autua egin zuten, nabarmen. Horretarako besteak beste ezinbestekotzat jo zuten Zubieta eta Santuene artean bidegorria egitea, garraio publiko, ibilgailu eta oinezkoen arteko elkarbizitza bermatzeko. Proiektu estrategikoa da EH irudiko ere. Mugikortasun aktiboa sustatzeaz gainera, oinezkoen segurtasuna bermatzen duelako. Datorren legealdian, bidegorri hori gauzatzeko konpromisoa hartzen dugu. Eta modu horretan, Zubietaren eskari historiko bati bide emango diogu. Bestetik, Usurriko herrigunean, oinezko eta bizikletazko sareak lehentasuna izango duten eta ibilgailu motorizatuen protagonismoa gutxituko duen herrigune irisgarria eta bizigarria eraiki nahi dugu. Haurrak, adinekoak, emakumeak eta oroak herritar guztiak modu erosoan, berdintasunean eta seguruan mugitu ahal izateko. Herritarren eguneroko zereginak, joan etorriak eta zaintza lanak erraztuko ditu. Halaxe dago jasota, kale irekiak parte hartze prozesutik eratorritako mugikortasun planean. Proiektu batzuk jada gauzatu dira aurrez, baina beste asko falta dira. Horregatik horiexek exekutatzeko lehentasunezkotzat dugu eta horretarako eskuhartze urbanistiko guztiak jasoko dituen herrigun osorako exekuzio proiektu oso eta integral bat erredakatuko dugu, faseka gauzatzeko. Beti esan izan dugu Usurbilen nortasun eta errealitate ezberdinak ditugula. Bertako herri auzoen egunerokotasuna aintzat hartuta, hainbat neurri jaso ditugu. Ainhoak azaldu dizugu. Bide horretatik, auzo herrietako bizikalitatea eta herritarren ongizatea hobetzeko asmoa dugu, beti ere bertako komunitatearekin elkarlanean, eta datorren urteetan ere, orain arte egin duen bezala, lanean jarraitzeko asmoa dugu. Adibide batzuk aipatuko ditut, zehazki etxealdia Santuenea, Kalixarra eta Aginari dagozkionak, eta etxealdiatik hasiko naiz. Etxealdian irisgarritasun plan bat osatu dugu bertako auzotarrekin, etengabeko bilera batzuk egin ondoren, hortik ze behar zituzten jaso eta proiektu bat landu da. Planean aurreikusitako proiektu batzuk 2023 bertan hau da legegintzaldia hasi eta berehala gauzatuko dira. Horietako bat, San Esteban kalea oinezkotzea, mani pasa bali mazate hartuko zineten lanak hasita daudela.
Horrez gain, aparkalekua, jolastokia zeon lekuan aparkalekua mundituko da, plaza gehiago bateko dira, eta auzotarrentzako berdegune eta espazio atseginagoak ere egokituko dira. Eta horrez gain, etxealdiatik pasa izan batzeate, hartuko zate auzo horrek irisgarritasun arazo larria ditula, eta kale nagusia eta etxealdia lotzeko igogailu bat egiteko asmoa ere jasotzen du talde honek, eta urratsak ematen hasiko gea lehenbaino. Santueneari dagokionean, bi urtetan auzoplan integral bat, auzoa integralki eraberrituko duen auzoplan bat osatzeko gai izan gea, bai udala, baina bereziki bertako auzotarrak, beraien beharra jasotzen dituna, eta hemendikan 10-15 urtetarako auzoan nolakoa nahi dute irudikatu da. Lan tresna hori, auzoplan hori guretzako egunerokoan mahai gainean edukitzeko lan tresna oso interesgarria da, eta hor jasotako hainbat lan martxa jartzeko konpromiso hartzen dugu. Hala nola, ezinbestekoa eta presazkoa den auzoaren irisgarritasuna eta obra zibila, aparkalekuen beharra, auzoaren Santuenaren sarreraren antolamendua, berantolaketa, frontoi ondoan dagoen udal lokalaren ekipamendua eta beste hainbat. Eta hori ere esan beharra do elkarlanean bertan, bertako auzotarrekin sortu den koordinazio mailan. Kalexarren, ohartuko zaten, Kalexarren inguruan azken aldian obra ugari dago, baina bertako auzotarrek ere eskatzen dute erdigunea, oinezkotzea, atseginagoa bihurtzea, eta bertako autoen pasaera hori nola egiten mugatzea. Landuta dauko beraiekin eta proiektu hori ere martxan jarriko dugu. Eta adinean, udalak eta adina bizi berritzeko sustapen taldean artean, mahai iraunkor bat osatzeko proposamena jasotzen geure egiten dugu, eta mahai horretan ondorengo gauzak landu nahiko dituzte. Batertikan herri kooperatiba, bestetikan adinaga behar dituen gutxieneko zerbitzuak, auzo udala eta eskola txikia. Horrez gain, adinagako saneamendu lanak ere dirua asko izan arren, urtez urte lan horiek egiten jarraitzeko asmoa dugu. Horiei begira, urtzikinen isurketak behin betiko amaitzeko. Auzo eta herri hauez gain beste asko ere presente ditugu eta lanak egin ditugu, baina hauek ditu azpimarratzeko. Herri honetan, beste askotan bezala, arrazoi baldin bada, hori etxebizitzaren gaia da. Berdintasunaren bidean eman nahi ditu urratsen berri, Jon Mikelek kontatuko du. Etxebizitzan problematika lantzeko konpromisoak jarraitzen dugu Bildutik, eta uste dugu etxebizitza duinean egokia izatea edozein bizi proiektu garatzeko ezinbestekoa da, eta guk eskubide bezala ulertzen dugu. Eta bere funtzio soziala betetzeko ezin du merkatuan menpe hau. Eskubidea bermatzeko, orain arteko etxebizitza politika garatu behar dago, eta baliabide publiko zein pribatuak honen alokairu egoki lorgarri eta arrazoizko prezioetan bideratzea ezinbestekoa. Badakigu udalo etxebizitzan alorrian azkagun eskumenak oso urriak dirala, ez dela bide erresa, baina neurrien artean daukagun ideia da etxebizitza gutxen identifikazio diagnostikoa ditea, gaur egun 105 etxe gutxi inguru identifikatzen dira, eta horiek aipatutako alokairu irisgarri hortara bideratzeko plan bat osatzea eta martxan jartzea. Aurretan erabeak ere kontuan izan ditugu herri programa osatzerako garaian. Gizartea eta astialdia aldatzen ari diren honetan, buruan dugun planaren nondik norakoak azalduko dizkigu xabete. Gizartea aldatzen doanean, haur eta nerabeen jolaserako ohiturak ere aldatzen doaz. Eta gaur egun, jolasa eta aisia ez dira garai batean bezala egiten. Ez eta etorkizunean egingo diren bezala. Jakin badakigu, jolasa oso garrantzitsua dela haurtzaroan, eta baita nerabezaroan. Besteak beste, jolasak eta jarduera fisikoak, ongizate eta osasun fisikoa
eta mentala hobetzen dutelako. Jolasaren inguruan bizitza komunitarioa aberasten delako eta kalitatezko jolas inguruneek eremu publikoa naturalizatu, baketu eta seguruago bihurtzen dutelako. Horregatik, garrantzitsua da herriko jolasguneak aurren ohitura eta gogo begietara egokitzea. Eta jolasaren inguruko ezagutzaren eta hausnarketen bidetik, ohiko jolasgunetatik haratago doazen proposamenak ere egitea. Horixe da, hain zuzen ere, jolasguneen planaren xedea. Eta herriko haur eta nerabekin batera osatuko dugu. Parte hartze prozesu baten bidez. Amaitu aurretik, eskerpila berriz ere bertaratutako guztioi, gure eskerri beroena lantalde herriari, eta dei berezi bat gure komunitate osoari, hurrengo lau urteetan lantaldeak gure babesa eta berotasuna senti dezan. Maite dugun usurbil egingo dugu. Abante!